Eta gero, gainera, harrigarriena da, 1951an, salaketa bat jaso zuten, hirurak, Aitite, Bonifazio, Isabelek eta Brigidak, eta amak ordaindu behar izan zuen 500 euro bakotxagaitik, por ser contrarios al régimen edo horako rolloaren bat. Eta... Aite? Aite gaiti bebai. Aite Bonifazio gaiti bebai, hirure gaiti. Eta hilda 3 urte ez, 4 urte geroago. Fusilatu zuten, eta nik esaten dut, hori izango zela el pago de la munición que emplearon para matarle edo lakoaren bat. Hiltzen diote eta gainera, egiten diote ondasun guztien inventario bat, eta hor esaten dut, zelan ja hilda dagoen. Osa, konstiente dira, zelan ja hilda dagoen, eta ata guztile, atatzen dute, tiene un caserío, tiene no sé qué, tiene una hija, eta orduen, kargas familiares dituela gaitik, posten deno, ez dela gehiago izan zen. Eta izeko gaitik baita ere. Orduen, amak ordaindu behar zen zuen, 1.500 euro, 1951an, Peseta izango ziren, bai, 1.500 peseta. Baina gaurko euroen balio ekiko abien pesetetan. Bai. Eta, klaro, horri inventarioan hartzen da, zenbat diru duken banketxetan, zer diru daukaten nazioetan, non daukaten inbertsio guztiak, eta daukate, baina detaile guztia.